Bai, aukeratu ditut bi talde, eta ezin nuen aukeratu bat, baina lehena da Itoiz. Aspalditik entzuten dut Itoiz, etxean deskubritu dut amarekin, biniloz entzuten genuen etxean eta bigarren taldea da Delgrez, Frantziako talde bat, blues kreolarra egiten dute, abeslaria eta idazlea da Pascal Danae, oso ongi idazten du, maite dut, bere manera idazteko hitzak eta hirukotean ari dira, eta oso indartsua da. Edo zuzenean edo diskoan eta atsematen dut ona. Bai, zalantzari gabe Jose Ripiau, Paradisu Zinema. Jose Ripiauri esker deskubritu ditut estilo hainitz, munduko musika, afrikar musika, latin musika eta kumbia eta olako gauzak. Domek Marinelaren hiltzea. Eta bereziki disko batean proiektu bat da, Oian Oliarzek montatu zuen proiektu hau, zen gomitatzea Siberuko abeslari batzuk, grabatzeko zuzenean estudio batean herriko kantuak. Merezidu entzutea disko osoa, baina aukeratu dute kantu hau. Gili-gilikatzen haut, ene musikarekin baitanik hor nahi diat hunki bihotza niko etxartena. Ez da kantu ezagun bat, eta internetez ere bai atxemateko zaila da, baina esaldi hau erraten du gauza hainitz eta da musikaren helburuan eretako eta ene bizitzaren filosofia. Tony Allen, bateri jolea, ari zen urtez felakutirekin, afrobeat munduan eta afro musikarekin, eta gero montatu zuen bere proiektu, bere kantu propioak, eta musika esperimentala ari zen atope elektro munduan, afro musika munduan, funk munduan, oso interesgarria bai. Streaminga gehiena bai, erresa da bai entzutea musika edo nun, edo zein, parke batean edo sailoinain mugikorrarekin, orduan bai ohitura hola etorri da. Eta bestela binilu batzuk baditut etxean, egia erran klasikoak dira, eta gutxi entzuten ditut, edo Supasterzokoan neguan, edo lagunekin Bazkalondoan, tranquilki, eta diskoak eta kasetak pixkat baztertu izan ditut bai. Uste dut niretzat da Beiko Zini Ondarrun. Giro oso ona bada ikusi ditut kontzertupian, eta giro ona bada, hurbil gira taldearekin, soinu nahiko ona, Beiko Zini. Nik maite ditut leku aski txikiak hurbil izateko taldearekin eta zerbait goxo gaiteko eta adibidez Matadeixe Azkoitin edo Blako Xaletan edo gaztetxe txikietan ere bai maite dut. Hene bizitzako kontzertua da Borrokan taldea Matadeixe Azkoitian. Duela pare bat urte, Borrokan talde zalea naiz, baina kontzertu hortan indarra bazen jendeekin, taldeekin eta hautsi nun ene belauna, justuki egun hortan, orduan bizirako kontzertua da. Kolegioan nintzen, 15 urtekin, eta Dona Pauleko kolegioan nintzen, bazen denda bat, musika denda bat, bazien musika tresnak, diskoak, bazien ere bai kurtsuak, musika kurtsuak, eta joaten nintzen asko. Eta egun batez erosi dut Kortaturen diskoa Azken Guda dantza zuzenean dena, eta bigarrena zen Soziedad Alkolika. Gaur erosi duten azken diskoa, Aira taldearen diskoa, Laupa Bortza Aire tipi, eta oso ona atsematen dut.